Gernika-Lumoko udalak pasealekuko frontoian egokitze lanak egin ditu udalerrian eskupilota berreskuratzeko helburuarekin. Ekimen honen aurkezpenean, Jose Mari Gorroño, Gernika-Lumoko alkatea eta Arkupe pelota taldeko kideak izan dira. Hemen, oin 30 urtera arte, hemen Arkupietan pelotaka eitzen zen. Bai neskan eskolan azpizen, gauzen lekuen, eta balkon sakafalta zen azpizen. Gure dugune da, eskupelota herrire hurbildu, plazara atara. Eta hemendik aurrera, hemen, asteburuetan eta astebitxertien monitor bat imingo dugu, eta hemen jolastukora eskupelotara. Da eure kontekotzu ni baino hobeto. Bueno, apurtxu bete Jose Marik esan da bena azpimarratzeko edo apurretin jarra emoteko. Horixe da, gure dugune da apurbet pelotie Gerniken bultzatu, eskolie badekogu eta eskola poliki dekogu, baina apurtxu bete urrun geratzea gulez, gure dugu horixe, pelotie alde batetik herrire hurbildu eta beste alde batetik geure klube hortik jaten emon. Eta horren bilarrez jentieri aukeri emon pelotaka hasteko, peloti ikusteko eta pelotaz gozatzeko. Bueno, nik bakarrik esateko da, niretzat gaur egun oso ondizera, ikustia hemen bai zelan egingo dan urte askotan itxiki ondan gauze bat atzera zagutara biztu, eta nire da bakarrik eskerrak emon, bai Jose Mari bai udaletziri, guaz akordetiarren, da ia beti gorazte magara, erein Gernike bidabena, eskerrak emon bakarrik.